Ez da bakarrik eraikin bat, ez da bakarrik ondarea, da gure kulturaren parte handi bat. Toki batek bakarrik hartzen du gure historia guztia, eta Beloagaren kasua hori da. Etorri nintzen ni ikustea pixka bat nola zegoen, eta egia esan beste motorrean jo nintzen, ez zelako deus ere ikusten hemen. Zegoen dena sasiz eta otiaz eta dena jana. Esan bezala, eraikin txikia zen, militar gutxi batzuk defendatuko zuten, dorre batzun. Hemos calculado entre los diferentes batallones que estuvieron trabajando en la zona de Oarsoaldea y en Oiartzun unos 12.500 detenidos, o sea, que estaban purgando sus penas, ¿no?, en los batallones de trabajadores. Estaban en unas condiciones penosas. En una carta que escribió el señor de Labrit a Luis XI, rey de Francia, relataba que Beloaga era una plaza fuerte, que se encontraba sobre unas peñas entre la Rentería y Hondarribia, y que era la más bella atalaya de Guipúzcoa. Arkaleko haitzetan eraikia, Oiartzunen, Beloagako gaztelua ezezaguna zen herritarrentzat orain dela urte gutxi batzuk arte. Inguruko historialari eta laguntzaile talde bat izan zen eraikina ahanzturatik berreskuratu zuena. Gaztelua estaltzen zuten sastraka kenduz eta berreraikuntza proiektu bat abian jarriz. Agerian gelditu dena, Erdi Aroko gaztelu bat baino askoz ere gehiago da. Gure historiaren kontakizuna da, Nafarroa independentearena. 1200ko konkistaren arrastoak dira, baita erromesen urratsenak, karlistaldietako liskarrenak edota frankismoko esklaboenak ere. Etorri nintzen ni ikustea pixka bat nola zegoen, eta egia esan beste motorrean jo nintzen, ez zelako deus ere ikusten hemen. Zegoen dena sasiz eta otiaz eta dena jana, eta azkenian bueltan ikusen dituen, dorreko artean on zegoen, baina justu, untzak eta larrak eta pixka bat baztertuz. Memorialekuak gure historia gogora ekartzeko gaitasuna daukaten horiek dira. Bertara hurbiltzen den bisitaria kontakizun batekin topatzen da, gertakarien oihartzunek astindu egiten dute. Iragana bizi berritu eta emozioak piztu egiten dira. Memoria inguruan ikusi eta sentitzen ditugun harrien bitartez transmititzen da. Helburu xume batekin hasi ginen, bandera jartzeagatik. 2010an, komunikabideetan irakurri genuen Miguel Sanzek batzorde bat sortu zuela 2012an, 500. urte hurrena zela eta ekitaldia batzuk egiteko, eta iruditu zitzaigun kapazak zirela ospatzeko konkistatuak izan zirela, ez? Eta, lagun artean hola izketan eta genekien ez hau Nafarroko gaztelua zela, esan genuen, jarriko dugu Nafarroko ikurra hor, autopistatikan eta ondo ikusiko denez, pixka bat irikatzeko, ez? Helburua besterik gabe hori izan zen.
jendea harrituta dago aurkitu den materialarekin, material kopuruarekin. Nik gogoratzen naiz, txanpona aurkitu nuenean, Arantzadiko batek esan zian, hori, ez pentsatzeko lako asko aurkituko nitunik, zituztelako galtzen nola nahi, ez? Erdiaroko 32 uste dira agertu ziren txanponak. Gero, fletxa puntak, pila bat, 50 bat, edo lantza punta pare bat, gero gauza kuriosoak ere, daduak, ezurrak inindakoak, baina oso ongi ikusten direnak benekan zulu guztiak, eta gero apaingarri batzuk ere bai, hola Kalatraban gurutze bat, hola txikitsua, gero kofren batian lotuta zegoen ere beste plakatxo bat hola bi armarrikin, eta gauza desente. Lehenengo aipamen idatzia, dakagu 1200. urtearen inguruan, Jonde Radak idazten dunean Nafarroa konkistatua izan dela eta hartu dituzten gazteluen artean Beloaga ateratzen da. Horrek esan nahi du, Beloaga bat zeola garai hortarako, Erdiaroko gaztelu bat zeola bertan. Ez du esan nahi, garai hortakoa danik, horrek esan nahi du lehenagokoa dela. Arroketako gaztelu tipiko bat zen, inguru naturala bere alde erabiltzen zuena defentsa sistema bezala. Babesten zuten hormek metro terdiko zabalera zeukaten, pareta indartsu hauek enplektum sistema jarraituz eraikita zeuden. Elkarren artean metro bateko tartea zuten bi horma eraikitzen ziren, ondoren bien arteko hutsunea argamasaz betez. Nafarroko gaztelu guztiak bezala txikia zen, hortaz gaztelu normal bat zen, tipikoa, gaztelu nafar tipiko bat, Beloaga. Eta zuen funtzioa, batez ere, portua begiratzea, erruta komertziala kontrolatzea, eta gaztelu guztiak esan bezala sare baten zeuden, hortaz komunikatua zeon Hondarribiko erret gazteluarekin eta Donostiko erret gazteluarekin. Bere funtzioa zen Iruñara mezua helaraztea, problema bat baldin bat zeon. Nola egiten zuen? Egunez kea erabiltzen zen eta gabez sua. Eraikin txikia zen, militar gutxi batzuk defendatuko zuten, dorre batzun, inguru arresitu bat, bertan noski ura oso garrantzitsua da, alji bat izango zuen, oraindik ez da topatu, baina gaztelu guztiek dakate, ura biltzeko sistema bat, eta ikusten gaztelu guztiak dakatena, gezileioak, saeterak, atea goran, erreza da imaginatzea seitxure izan zezakeen. Leku guztiek kontatzen digute zerbait. Beloagako gazteluak baskoien historia ekartzen digu gogora. Euren defentsa sistemaz hitz egiten digu. Gure arbasoek euren herria babesteko asmatu zutena. Nafarroaren kasuan, elkarrengandik oso gertu zeuden gaztelu txiki asko eraiki ziren. Orduan honek egiten zuen, gaztelu txikiak izan da, militar gutxi batzurekin babestu dezakezu. Baina etzaia baldin badator, teorian denek pentsatu dezakegu erresa da gaztelu hori hartzea. Eta hala ematen du erresa zan hartzea, baino gero behin hartuta, etzaiak hor jendea utzi behar zuen, militarrak utzi behar zituen. Beraz, heldu behar zirenerako nahi zuten tokira, ejerzitoa gero eta murritzagoa zen. Gainea, hain gertu zeudenez gaztelu guztiak,
bataila batetik, gerra batetik bestera juterakoan kostatzen zitzaien asko errekuperatzea. Beloaga eraiki baino lehenagotik ere, erromatarrak jabetuak ziren lekuaren garrantzia estrategikoaz. Arkale inguruan euren arrastoak, zabaldutako bideak eta utzitako hilarriak aurkitu ditzakegu oraindik ere. Erromatarrak heltzen dianean oso gertu jartzen dute Oiaso hiria, eta bertatik pasatzen da Asturika-Burdigalaren bia bat, Iruñatik datorrena, desbio bat. Eta ruta hau oso importantea da, ateratzen delako Taula Peutingerianan, da izan dezakegu erromatar garaiko atlas bat, nun ateatzen dian Erromako erruta komertzial guztiak, eta hor Oiaso ateatzen da Londinium, Londonen hiriaren pareko. Oiartzunera iristen zen bideak Bidasoaren ibilbidea jarraitzen zuen Belateko portutik. Gazteluaren guneak bere garrantzia mantendu eta indartu zuen Erdi Aroan Donejakue bidea zela eta, izan ere, honen bidegurutze nagusietako bat kontrolatu eta zaintzen zuen. Los 4 ramales que recorren el Camino de Santiago por todo el territorio francés se van concentrando y se van reuniendo de tal manera que luego para pasar los Pirineos pues tienen unos pasos muy obligados. Uno de ellos es el paso que podríamos decir de Hendaya a Irún o a Fuenterrabía, mejor dicho, y de Fuenterrabía seguía luego el camino o por el camino de la costa o por el camino más bien del interior. ¿Por qué les interesa que vengan aquí? Porque los reinos que nacen de Sancho el Mayor eran reinos dedicados mayoritariamente a la pastoral, a ser pastores y a la agricultura. En cambio, esta nueva rama demográfica que viene está dedicada precisamente a la artesanía y al comercio. Y por lo tanto, con la artesanía y el comercio traen una nueva configuración de lo que es el ser ciudadano de una nueva urbe. Esas nuevas generaciones que nos vienen traen consigo unas nuevas ideologías, unas nuevas formas de pensar. Erdi Aroan ja eraiki zuten gaztelua, eta noski gaztelua eraiki zuten toki estrategiko bat zelako, leheno zan bezala. Eta hor ere izango dugu erretbidea, izango dela Nafarroko portua Iruñarekin lotzen duen bide komertziala. Oso erruta komertzial zarrak dira Europakoak eta berrerabiliko dute edo izen berri bat emango diote. Josemarik eta Beloaga bizirikeko taldeak berreskuratu duten gaztelua garrantzitsua izan zen herriarentzat dudarik gabe. Oiartzungo armarriak berak gaztelu bat erakusten digu, Beloagakoa izan litekena. Bai Sastik, bai Gorosabelek, bai Ignacio Gamonek, esate dute Oiartzungo armarrian agertzen den gaztelua eta Oreretako armarrian agertzen dena Beloaga gaztelua zela. Eta horrexegatik merezi du berreskuratzea. Beloagaren kokapena ez da kasualitatea. Mendeetan aurrera eginala, historiako beste pasarteek arkaleku inguru honetaz hitz egiten digute. Hirugarren Karlistaldiaren ondorengo garaiaz ari gara besteak beste. Estratégicamente esto es el campo, se llamaba desde las guerras carlistas el campo atrincherado de Oiartzun, que va desde el puente, desde San Marcos, los fuertes de San Marcos, Choritoquieta, Oiartzun, Arcalde, toda esta zona estaba atrincherada de cara, pues bueno, a dominar lo que es, que tenemos la costa, Francia, todo lo que es la frontera en caso de una invasión. Históricamente siempre ha sido así y siempre ha estado fortificado. Los torreones de Jaizkibel, todo ha sido toda una línea de defensa de cara a una hipotética invasión.
Ordutik mende eskas batera, frankismoaren garaiko esklaboek eraikitako bunker eta babeslekuek eremu honen garrantzi estrategikoa azpimarratzen dute. Garai ilun bat gogora ekartzen digu, non sufrimendua eguneroko ogia zen askorentzat. Los diferentes batallones que estuvieron trabajando en la zona de Oarsoaldea y en Oiartzun, calculamos en total unos 12.500 detenidos, o sea, que estaban purgando sus penas, ¿no?, en los batallones de trabajadores. Estaban en unas condiciones penosas, o sea, al principio no tenían ni barracones, dormían debajo de las rocas, y luego la alimentación, es que no había alimentación, estaban en una situación, o sea, de hambre, o sea, hambre. Tokia azteko esan bezala ez da eraikin bat, da guri historia guztiaren palinzesto bat. Baskoiak, erromatarrak, Erdi Aroa, gaztelu bat, liberalak, Bigarren Mundu Gerra, gure historiaren ADN guztia da, hasieratik bukaeraraino. Nos da un lugar muy importante en nuestra historia y que tenemos que poner en valor. Y que tenemos que transmitir también a las siguientes generaciones y a las actuales la importancia que tiene este lugar, y creo que es deber de todos nosotros conservarlo y darle valor y explicar a las generaciones futuras lo que pasó aquí. Beloagako gaztelua gure memoriaren leku bat da. Bere hormen berreraikuntzak herrialde honetan gertatu zena kontatzeko balio digu. Bertakoak nor ziren azaltzen digu, bide hauetan gertatutakoak bizi berritzen ditu. Etorkizuna borondatearekin eraikitzen da, horretarako prest dauden pertsonen indarrarekin. Baina nor izan ginen jakitea ere ezinbestekoa da. Beloagak, itsaso eta mendi artean garatzen zen bizimoduaz, bertako biztanleez eta euren historiaz hitz egiten digu.